Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Krisi ekonomikoa, lehengaien krisia, osasun krisia, globalizazioaren diskurso hegemonikoa gailendu den hamarkada batzuen ondoren, haranon, badirdu sistema krisian dugula. Hala diote zenbait ikertzailek han eta hemen. Globalizazioa jomugan ote? Galdera honi erantzuten laguntzeko gaur gurekin zientzia puntu-puntuan Enrique Galartza dugu, Nafarroko Unibertsitate Publikoko ekonomialaria. Urteak daramazki bestelako diskurso bat garatzen. Enrique Galartza naiz, ekonomian doktore Frantziako Burgundiako Unibertsitatean egin nuen doktoretza tesi. Irakatsi egin dut, bai Frantzian, bai Espainialdean, Estatu Batuen eta Erresuma Batuan. Italia aldean sindikatuekin ibili nintzen, oso esperientzia interesgarria izan da baita ere, hain zuzen ere, ekonomiariaren nolabaiteko gaia ez da soilki matematikoa, benetan zientzia soziala garen ez aldetik. Esparru horiek jorratzen saiatu naiz nire bizitza osoan zehar, ez? Bai ikerketan eta bai irakaskuntzan, ikuspegi soziala eta zientifikoa aldi berean jorratuz gai ekonomikoen inguruan. Enrique, pandemiaren ondorioz globalizazioa krisian aldago. Jomugan? Zaila da bai ikuspegi kritikoa eta bai ikuspegi mainstream, ez? Menperatzailea dena. Nik uste arazoak izaten ari dira azken urteotan, ze gertatzen ari dena da, hain beste urtetan pentsatutako gauza batzuk benetan ez direla betetzen edo aldatzen ari direla, eta orduan galdurik gauden ikuste zientzia sozialetan iaia nik uste profesional guztia. Azken finean, zoriontasuna izaten zena garapen ekonomikoaren emaitza, eta gerota gehiago ikusten ari gara munduan zehar deserosotasuna, jendea depresioz jota edo hiltzen ari dira gerratean. Orduan, benetan kezkatzekoa da. Kontua da, orain egunerokoan ikusten ari garela sistema ekonomiko honen ezinak. Bada ongi ez dagoen zerbait sistema ekonomiko honetan. Auto baten erosleak 9 hilabete itxaron behar dituenean ibilgailua jasotzeko. Edukiontziz betetako ontziek Rotterdam, Amberes edo Los Angeleseko portuetan astebete, 2, 3 itxaroten. Fabrikek piezarik ez dutelako gelditzen direnean eta obrak atzeratu egiten direnean zur, aluminio edo altzairuaren eskazia dela eta. Bai, bere garaian ohikoa zen sozialismoari egindako kritiketan. Rusian 10 urte itxaron behar da kotxe bat erosial izaiteko. Eta begira nondik orain, antzeko parezido izaten ari gara hain kapitalista den sistema honen barruan, ez? Zer da kontua? Kontua da nolabaiteko ikuspegi zabala, osoa, jorratu behar dela eta ez zatitako errealitate baten nolabaiteko ikuspegi txiki eta ertxiak, ez? Beraz, erraiten ari gara, gaur egungo energia kontsumo gehiegizkoa dela alde batetikan. Baliabide naturalei begira, bereziki errekai fosil begira, eta baitzaletikan haien kutsaduraren ondorioi begira. Bietan, globalizazioa haina errakastatsua zena, bietan huts egiten ari da. Ze ez gara ziur, nondik aterako dugu behar dugun energia, eta ez dakigu benetan zer arnastuko dugun hemendik 50 urtera, CO2, NO2, SO2 eta NH4 botatzen jarraitzen ari bagara. Beraz, bertan hor, globalizazioaren inguruko eztabaida nolabait faltsukeri asko dagoela, batzuetan hori kezkagarritzat jotzen dugulakoz automobilgintzarako erdiaren hornikuntzaren arazoak, baina ez dugu oroitu nahi gaur egun oraindikan orain 1.000 milioi pertsonek arazoak dituztela urredangarria lortzeko. Egun oro. Jakinda gaur egun munduan eguneko 18 gara herri boteretsuen biztanleria eta munduaren aberastasunaren eguneko 56 bere ganatzen ari gara urte oro. Ezinuka, gaur egun ordea gerok ikusten ari gara eredu honen ezinak. Munduko merkataritza arrakasta logistikoa izan da markadetan, baina 2 urte baino gehiago daramazki nokeatuta pandemiaren eraginez.
Lehenengo mugen eta fabriken itxiera, gero, nonbait, eskaira gehiegizkoa. Adibidez, nik etxean dudan garbigailua uste dut egina dagoela Espainia, Marroko, baditula piezak batzuk Poloniakoak, Turkia, Txina, Japon eta Mexikoko hornitzaileak baita ere. Txipa ordea Taiwandik omen dakarkite. Hori da globalizazioa. Hori da, noski, kontua da, Sobiet Batasuna eta herri komunistak desagertu direnetik, 20. mendearen amaieran, mundu kapitalista bilakatu zen oso-osorik. Beraz, hasi zen gertatzen nolabait Fukuyamaren hildoan, Francis Fukuyamaren liburua zen historiaren amaiera. Eta benetan batzuek pentsatu zutela jendarte humanoaren garaipen historiko soziala topera, goi mailara iritsi zela kapitalismoarekin, eta hortik aurrera ja aldaketarik ez, eta gure bizimodu mendebaleko kapitalistaren bizimodu eutsi ezina dena, areagotuko litzatekela mundu osoan zehar. Eta ez da horrelakorik gertatu. Globalizazioarekin batera hainbeste herri sartu dira zirkuito ekonomiko mundialean, baina beraien biztanleriaren txarrerako. Eta hor dago beste gako bat ere bai. Ze azken finean, inork ez du ukatu nahi globalizazioarekin batera etorri diren hainbeste aldaketak oso erosoak, oso onargarriak direla. Bai ekonomian eta bai kultura mailan eta bai legediaren inguruan, berdintasunaren bidean eta bar. Baina onartu behar dena da, zati handienean etorkizuneko pausuak edo etorkizuneko teknologiak, etorkizuneko ohitura berriak ez ditugu guk hautatzen. Nonbait aldaketa teknologikoak ezartzen ari dira jendeari ezer galdetu gabe. Eta horretan ari gara nolabait globalizazioa eta herria eta jendea urrutiaratzen. Ez badakigu oso ona dela guretzat, hainbeste lekuetatik ekartzea zenbait gauza oso merkeak ateratzen direlakoz, baina bestaldetikan ezin dugu saihestu kilometro zeroko kanpaina bezala, onartzea askoz hobe dela guretzat guztiontzat hurbileko ekonomia jorratzea 12.000 kilometrotik ekarritakoak erabiltzea baino. Teorian denok ados, baina egunerokoa bestelakoa da. Gero eta gehiago egiten ditugu erosketak interneten bidez, euskalonon, gure etxeko atean erosi dugun azkeneko gailua jasotzeko. Eskaera gehiegi, txip gutxi, kamiolari falta, txinarekiko menpekotasuna. Hori da, horrezegatik diot batzutan hori ez dela onargarria, guk hain beharrezkoak ditugun, hainbeste lehengaiak oso merke erostea, guk jarri dugulakoz teknologia onena, petrolioa fintzeko edo erausteko, baina aldi berean ez gara hartzen, ahalik eta merkeen produzitzearen ondorio bat dela, biharko etorkizunean gaztentzako lanpostu duinik ez izaitea. Hor dago gako nagusienetariko bat. Hau da, epe luzean zen motatako ondorioak izaten ari dira, gaur egun globalizazioaren izenean erabiltzen ari diren estrategia eta teknika batzuk. Hau da, langileak garestiak direlakoz, ez ditugu erabili behar eta saiatuko gara pertsona ezberdinak, pobreagoak direnak eta soldata txikiago baten truk lan eginen dituztenak gure mozkinerako, baina ez gehiengoaren onerako. Globalizazio kapitalistaren akats nagusiena da oso gaizki banatzen duala emaitza. Tarta nonbait gero eta handiagoa da, hori ezin ukatu, baina gero eta zati txikiagoak doaz benetan behar duten munduko biztanlerien zati horien gana. Eta hor dago kritikaren erro bat, ez? Ze globalizazioaren izenean hain eroso bizi izarren mundu berberan, pobrezia, gabezia, gerrak, injustiziak areagotzen ari gara. Hain zuzen ere, ezin dugulakoz onartu enpresa batzuen ekintzak ez dira soilki ekonomikoak, baizik eta sozialak, edo legalak, eta ekologikoak ere bai. Orduan, globalizazio kapitalistari nolabaiteko mugak ezartzea
oso garrantzitsua litzateke ikuspegi sozial batetik eta ekologiko batetik, baina aldi berean oso zaila. Pandemia frogatu du gure sistema ez dela guztiz alduna eta gure sistema dela, hori gizakiok asmatutako sistema bat, bere akats eta bere alde honekin. Eta zentzu horretan, humiltasun falta nabaria da, bai boteretsuen artean, bai herri boteretsuen artean, bere politikarien artean, eta bai enpresa erraldoienen artean. Egin ezazu salda gure zientziarekin. Arpidetu zaitez. Hamarkadatan, Enrique, deslokalizazioa izan da izen magikoa, ez? Gutxiagorekin gehiago fabrikatu. Asiako eskulan merkeari esker, Asia edo Afrika. Orain berriz badirudi subirotasun hitza modan jartzen ari dela. Pixkanaka, adibidez entzun diogu Emmanuel Macroni. Buru askiak edo autosuficienteak nolabaiteko neurri batean. Baina, ematutzat hartzen zen funtzionamendu bat, bapatean inolako indarkeririk gabe, inolako mugimendu sozialen poderioz, zorekatu eta nolabait gelditu da. Eta horretan ere, gauzak larritzen dira, ze ohiturak ditugulakoz, eta ez soilki kontsumo ohiturak, baina produzitzeko ohiturak ere bai, eta orduan, normalki jasotzen ditugunak ez baditugu jaso, arazoak sortzen dira bai ala bai. Zer gertatzen da? Agian lehen jaurtak ultzamatik zetozen, orain logistika apurtzen denean, jaurterik gabe gera gaitezke, hain zuzen ere, hurbileko jaurterik ez dagoelakoz. Edo gutxi lehen baino, ez? Orduan, Nafarroa garaian daukagun bizimodua aurrera eramaiteko, ez dugu nahikorik Nafarroa garaiko 10.000 kilometro karratuekin. Ez, behar ditugunak dira 3 bider gehiago. 3 Nafarroa fisikoak behar ditugu Nafarrok daramagun bizimodua aurrera eramateko. Eta hori ez da posible egitea mundu osoan zehar, ze planeta bakarra dugula. Eta orduan, Estatu Batuetako ekonomiari dagokion pareko neurria da 5 bider gehiago. Europa mailan 3-4 bider gehiago ari dira, baina Indian edo Txinan bezalako herrietan badira 0,3, 0,5. Nondik ateratzen ari gara gure bizimodu erosoa? Besteen gandik. Eta hori onartu behar dugu. Pentsalari askok diote ekonomia eredu hau kinkalarrian dela. Ez, badago funts teknologiko izugarri bat. Posiblea dela jendea paludismotik ateratzea edo minbizia zaintzea hemen, Australian, Kenian eta Txilen. Eta ez badugu egiten, ez da ezin delakoz egin. Baizik eta ez dugulakoz, behar den plangintza, behar den konpromesua hori egiteko. Menuan mota guztietako jakintzak, egiazko jakiteak. Puntu-puntuan beti ere. Sukaldean kafetxo bat hartu bitartean, laguntzen didazun ekonomia globalizatuaren inguruko zenbait kontzeptu argitzen, Enrique. Globalizazioa. Bide ezberdinak, ez? Hau da, globalizazio kapitalista, izan daiteko globalizazio aurrerakoi bat, globalizazio feminista bat, globalizazio ekologista bat, eta nik uste globalizazioa hitza entzutean bide haunitzak, ez? Ikusten ditu dela. Naiz da bakarra jorratzen den, ez? Garapena. Iruzurra da. Garapen hitzarekin gertatu dena da, gu garela garatuak eta adibidez Marrokozen edo Keniako jendartea ez dela azpigaratua. Nik uste hor eurozentrismoaren gauza txarrenak oraindik txertatutek daude gure pentsamendu kapitalista orokorrean, ez? Hau da, garapena zer da? Txikina izaitea, bere buruaz hiltzen duten kopuruak igotzen joatea, drogatzen diren jendea, uppers eta downers, egun ikusten ari gara, ez? Gastu farmazeutikoa lehertzen ari dira mendebaleko herri guztietan eta jendea erotuta dagoelakoz. Estres eta hainbeste malez eta gai psikologikoak orain modan jartzen ari dira baita ere, baina ez dira utxetik etorritako. Deslokalizazioa. Deslokalizazioa da txantaia. Hemengo langilei egindako txantaia eta hango langilei egindako iruzurra. Eta bada divide et imperaz praktika berria, ez? Erromatarren antzera, zatikatu eta gero gaindituko dituzu guztiak.
Gauza bera da deslokalizazioa. Gutxitu. Desazkundearen politikan edo filosofian bertan ageri dena hori. Berdin edo hobe bizi gintezke gauza gutxiago gastatuz. Isurketak gutxitu, kontsumoa gutxitu, hondakina gutxitu. Hau da, hobe bizitzeko. Sinetsi behar duguna eta hori, askoz hobe biziko gintezke, askoz gutxiago, energia gutxiago kontsumituz, askoz kontsumo gutxiago eginez, ze erran digutenez, erosten ditugun elikagaien 130 zakarrontzira doa. Desazkundea gure munduan eta hazkunde ekologiko sustengarria pobretutako 3. mundu horretan izango litzateke kriston aukera. Ze, merkatuak ez lirateke desagertuko, baina banatuko lirateke. Hau da, deszentralizazioa, desazkundea eta elkartasuna jendearen artean nolabaiteko bizimodu duina lortu alizaiteko, hori da ikusten mezu itxaropentsua, ez posiblea da. Globalizazioaren krisiari so egin diogu gaurkoan zientzia puntu-puntuan. Oneraino, 16. atala. Esker milanitz horri izateagatik. Hurrengora arte. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.